Baldakizue zenbat gauza itia dauden esniakin. Jogurrak, arroz esnia, krema pastelera, esne frijitua, gaztanbera, mamilla, eundaka gauza. Bainatzeko ere balio omen du, Kleopatra bainatze zan bertan. Baina nien naiz ez Kleopatra, ez da Egiptokua ere, baizik eta nik zanpela joko nahi, zauztarra bai. Beraz, esnea errezeta egiteko erabiliko dugu, bai. Eta aldi berian Euskal Esnekigileen elkarte berria ezagutu. Jak? Kaixo lagunak, eguerdion, eta hau Patxomin, eta hau Aitor, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Olako konbidatuak guztatzen zaizkinei, eskutzik ez dienak etortzen, zenbat gazta, zenbat esne jogur, zekarri ezue? Bueno, danetik pixka elkartean elaboratzen ditugun produktuak, elkartekide guztienak eta zuk ikusteko. Egitan, gaur erabiliko ditugu gainea. Aizate, Euskal Esnekien elkarte bat sorten, oia sortuta dago, ez da? Zehazki, zer da elkarte hau, zertan datza? Sortuta. Vale. Da, Euskadiko esnekile desberdinen elkarte bat. Eta gure esnia eta gure esnekiak hain hona dira, salmenta hobia mukitzeko, eta gero, lan toki duinak izateko aldi berian, ez da? Bueno, gaur, elkarrekin ingo deuna da, esne frijitua, eta gero esne eta kanela pastel bat ingo deu, eta jogurrakin beste gauza berezi bat. Eta aldi berian, zuen elkartean itezuena ezautu. Ados? Ados ondo. Adi lagunak, ez moitu hortika. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibilko gehan, bale? Hemen dakaun osagaiak dia, esne frijitu egiteko. Inbiar deuna da lehendabizi, esnia, vainillakin infusionatu, eta beste alde, ingo deuna da esne pixkatutzi, hemen daun harto irina diluitzeko, azukretan, ebai, eta botako jau raiadura limoiana pixkat, azalana bakarrikan, Behin, hau iriketeunean, infusioa inda ongoa, ingo deuna da beste nasketara bota, esne guztia, dena harrapatu, berriro lapikora bota, eta krema pastelera bat bezala egin, antzeko zerbait, eta loditzen zaigunean, hemen dakat ontzila, ontzitsuan botako deu, jarriko dio plastikoa geruza sala ez gogortzeko, eta behin, ostuta da honean, ingo deuna da moztu, pusketa txotan, eta pasako deu irina, arrautzetikan, frigituko deu, hori deitzen da esne frigitua, letxe frita mitikoa, eta gero ingo deuna da azukre kanelakin naztu, gainetik goxatzeko eta goxo gelditzeko. Bale, hoi bat, hemen ingo deuna da pastela, esan deuna esne eta kanelana. Nola ingo deu? Esne hau kanelakin behotuko deure bai, zutan jarriko deu, ja infusionatuta dengoa kanelakin, ez bakazue kanela hautza kanela aderrakin ondo halko zanin, eta bestalde ingo deuna da arrautzak, azukrekin arrotu pixkat, gehiagi gabe, eskukin arrotuko ditugu, ikusiko dugu ja dena ondo naztuta daola eta azukre dena arrautzen sartuta daola, irina botako dio iragatzita, urrumitik ezeoteko, eta behin hori listo dakaunean, ingo deuna da, ja esnia ongoa epelduta, esniakin naztuko deu, eta masatxo bat ingo deu. Masatxo hori jarriko deu, bi molde hauetan, lehen da bizi, gurin pixkat emango jau, gurinen ostian irina pehautaz gelditzeko, moldetan jarriko jau zilarrezko papela eta labian ingo ditugu, bale? Orduan, ja eukiko dugu esnia frigitutakoa, pastelak prestatuta, eta hoi gutxi balitz, hirugarren gauza bat ingo dugu. Hemen gazta berezi bat jogurrakin. Bakizu nola beti mamillakin itea normalian gazta fresko, ez da? Mamilla egin, kuajuakin, kuajatzen danian moztu, zuerua gateatzen zaizkio, eta bestean harrapatzen dugu telatxo batian. Behingo dugu, berdina, baina bueno, kuajoi bota gabe, nola ja, jogurra kuajatuta daun, baina bakizuek jogurra ire zuerua gateatzen zaiola, ingo deuna da, hemen dakat, maiatxo bat, dala pixkat loditxa marra da gaza bat izango bazan bezala, gaza erraldoi bat, eta nola oso fina dan, bitan jarriko dugu.
bitan jarriko deu, horrelaxe, pixka lodiago izateko, eta ingo deuna da, jogurra bertan sartu, gero ingo deuna da, itxi, sukatuko deu, eta hor gelditukoan gaztatxua, erabiliko deu gure pastela bukatzeko, bale? Orduan izango dana da, ba, esnia prejituta, pastela, eta gero hau, eta gainuntzeko intxaurrak, azukre, kanela, eta vainilla pixkat, bat dekoratzeko pastela. Ados? Bueno, tamien gaina eman berdi aldi berian, bale? Ningo etena da, esne frigituakin hasiko naiz. Hemen, beste bate lagunduko itena da, arrautza hauek arrotzen azukriakin. Bale? Emango izuetena da boltxo bat, eta hau adibidez Aitor ire kontu, bale? Emango jate bai bariatxo bat, arrotzen juteko, eta hordakak arrautzak botatzeko, eta dena, bale? Eta zuk lagunduko jasuna da, jogurroi jarriko dugu martxane bai. Errex ingo zu, baina, bueno, geho jarriko izkizu lan gehiago, Txomin? Lasai hon. Hemen ningo ekena dek. Bai, lasai. Esan dizuten bezala, osoi berren, hola, doblian jarriko dugu, bale? Jogurra botako zu, ingo zu itxi, saskitxo bat ingo zu, gehiagi ez zanpatu bestela jogurratan atako zaigu, bale? Puntxuan jungo geha egiten, bale? Venga, hoi zuen kontu, eta esan bezala, nik rema prestatzen jungo naiz, eta aldi berian esnea gure infusionatzen jarrikoet, bale? Honekin hasita, kontatu behar zuen zuen egunerokotasuna. Zertan ibiltzezen, prestatzen zure esnegileak zeatela, ez da? Bai, da. Berez elkartea da, esnea eraldatzen degunak, eta esnea produzitzen degunon baserritarren elkartea. Zenbat kide zaudete bertan? 29 geha. 29, eta danetikan zaudete, bai esnekileak, bai eraldatzen dezuenak, eta bai bilak ititu zuenak. Oida, gehienak ea, bai esnea sortu eta esnea eraldatzen dugun baserritarrak. Eta gaude bai behiak dazkagunak, ardiak eta untzak, irutatik. Ados, zuen kasua zein dek, itxomina didez? Guk ardi zeuzku, etxian, eta gazta ezberdinak itxeitu. Nundazkakik ardiak eta nundakak baserrika, o nuneko izten dezu? Matxo gaztanderiaga antzulan gai. Bai. Eta 300 bat ardi zeuzku, eta gazta ezberdinak itxeitu, 6 azpi bat gazta ezberdin. 6 azpi gazta ezberdin, Ze motatako gaztak dituzue? Ondua, urdina, gaztai bigunak, laktikak, denetik pixkat. Bikain. Eta, zerruan baserrik bertakoa izi, edo gurasoen hauan, o... Andrean baserrian itxez. Vale. Andrea eta biok, guin dala 8 urte hasi ginen, da sekun eserre ikusi biharri kontan. Bakoitza bere lana zeuka, eta indala 8 urte hasi ginen. Buru belarri jarri zinaten bertan, eta ardik eta etzen eukaten, olenotikan... Ni neuzkan ardi batzuk, baserrin, hogei. Baina, 23 honea, aldea. Alde pixka bazio, bale. Bueno, eta ire kasua zein de Gaitor? Guk esne behia dazkau, frisoiak, eta... Hoxe, ite deuna esne pasteurizatua saltze deukalean, esne makinetan, Donostin, eta geho ja oaina zigea jogurrak eta iten. Eta, bueno, geho etorkizun batean laizter behintzat asmoa gaztan bat ere probatzeko hola, gazta pasta egosi bateko gaztan bat hola iteko asmoa, baina, bueno, hain goz behintzat, esne behiekin, esne pasteurizatu eta jogurra. Eta ire kasua zein dek, ire bikotian etxian hau, o bikotia ire etxeak harriek, edo guandik eta bikotia? Irugarrena. Ondikan pakean biziga. Ez guke, bueno, familitik handatorren baserria, eta aita, itona, birra itona, eta... Nola izenei baserriak? Bordaxar baserria. Eta, altza, errenteri mugan. Eta, orduan, leno baserritik bizi izan dira beti familikok, eta gu segida eman digu. Bikain, zenba buru dazkazue, hori ez da esaten. Ez, bai, ez da problemik, hor, azkenean produkzio nahi dianak edo esne ematen nahi dianak eta behintzat, 60, 80, arte hortan, segun urtaroan araberare, aldatzen juten dira buruak, baina inguru hortan nahi txegea. Zer gertatzen da esnegileekin? Zein da zuen egoera? O zertan inbiar dezu indarra hau dena hobea juteko? Bueno, a ver, Aitorrik, zeko... Nik uste dela gehiago, azkenean haitu geha beti... Joseba, holandoinak, o ze? Oso ondo aiz. Hau zein berri, tarrotu tope, ez? Alde pixka tarrotu berde, pixka gehiago... Erain, ez, tope. Erain, gero ere berotan jarriko deuta eroningoa, baina pixka horrek ondo arrotzekenean azukrenak eta ondo nazuntoia. Eta hori? Eta hori jarriko jatenadek,
hau, eta bertan iragatzikoek. Taulaze, goizan ez ebeze. Bai, ingoeken adek pixkat indarra iten jungo. Neuk indarra iten jumino, bale. Hortolako apilatzen jungo aiz, eta zuere guztia teatzen, baina ikusi gehiagi jokin, porque ez dela jogurra teakoek. Hola utziko zio, eta gero pixka gehiago ingo zio, bale? Bueno, esaten nahi nintzen, gu azkenean elkartea ondala gutxi sortu dugu, urte bete pasatxo. Hasi ginean, hasi zinaten zuek, ez? Txomin pixkate produktore batzuk edo eraldatzen naitze gehan batzuk hitz egiten, idea bezala zeo zein behar genula. Azkenean bakoitza bere kontura hitzen geha, gerozta baserritar gutxi ore gaude, eta ikuste genuen bakoitza bere aldetik aitu datola, indarrak edo elkartu behar genitula. Datu esanguratsu samarra dela esango nuke, Euskadin kontsumitzen dan gaztan 110 da, 110 bakarri da bertan ekoitzitakoa. Orduan, gainontzeko guztia kanpoko da. Orduan, nik uste hor datu horrek zehoz esan nahi dula. Joder, zehoz esan nahi dula. Gero gaitxako... Lan asko da gaula iteko, ez da? Beste laro eta marrori harrapatzeko. Eta gero gure artean be, igual 104 produkto ezberdinero itzen du. Eta 9 produktore horren artean. Eta joi, bada, variedade bat, Euskadin, nik uste... biztaratu beharrekoa, ero. Dudi gabe. Eta, gio, adibidez, esan dezuena, batek egon nituen elkarrizketatzen, historias abokadozen hauntzan gazte itezuela, eta are, esan zin, ez dakit hauntzan gauza, euneko bila, oso gutxi esan zin, eta esan zin, jope, hainbeste gaztagi zalia geha hemen euskalduna, eta gio, kanpotik ekarri behar esaten dugu gazta mordoan. Eta hemengo gazta kanpoa jutea asko, nahet esan, guk ekoitzitakoan erdilea kanpoa jutea, o illa dana hemen konsumitzea? Nik esango nuke gehin hemen kontsumitzen dela, ez dut uste kanpoa eta hola salida hundirik edo dakanik. Asuntoa hemen 110 ekoizten dela, kontsumo ituran gatik edo, bertako igual ez dalako hainbeste kontsumitzen, idia zabalak salbatuko du pixkate porzentai hori, baina bestela igual kontzientziatu beharko genukela jendea, azkenean esneki ezberdin asko dazkagula eta bere esku dazkala hainbat produktu. Onda, eta gero esaten deuna biharra daola, gutxi zaudetela, honi zein berrako, holala, ja. Bai, nik usteat ja hori utziko deu, hor izpina baten utzi, eta jungoa bestia beha zukatzen lasai. Inaldeken adek, behitu, moldetxo hauei, koipe pixkat emango jok, bihatzakin hola, hartu gurina pixkat, emango jokenak danian gurina hola, eskua garbitu ditugu, txukun da gau hemen, hola xe, eta emango jok bastar guztitan, bi moldei eta gero irina emango zio, bale? Bale. Zezan behar nire zuen, egoera zein da, oso geota kanpoak adijoala gehiago, osea, 10% hori berak adijoa, o pixkat aguantatzen agea, o zein da egoera? Nik hainbeste ja, zein da egoera ez dakit. Gauzia da, kanpotik gazta asko datu horrela, hori seguru. Eta gero, bertako produktuai, balore bat eman behar jakola. Todi gabe. Bueno, oideko hartu iguain fundamentua, oso ondo gaito. Ja, besuaren ikatzen nahi dira pixkat, ondo ziok hori. Ibeitu zake, truko bat esango jak, zea jaiz, esku muturrakin, no? Goizitetan ukalondo muitu eta gero salbada. Oie, ukalondo, salbada, eta gorput guztia azteiz moitzen, bale? Eta gero, bueltatzeiz berrio esku muturrea. Vale. Bueno, hemen ondo gitxastik, lehendabiziko urratzak, inditugu, arrautu gehiek arrotu ditugu, hemen ikusi zuen nola gelditu da nau krematxo bat bezala. Iragatzikoetan da, zergatikan? Limoiak bere zaporek utzi ditulako, bainatxuak bere semillatxuak utzi ditulako, eta egin behar deunako, hau gio fin-fina gelditzea, behin prejituta daunean, barruan ez aurkitzeko ezerre, bai. Eta horrek kremozio dizel lortu du, irakin indezulako bakarrik? Irakin deulako harto irinakin, eta harto irinakin duna da loditu dena. Krema pastelera bat esan duen bezala. Bueno, eta hau ingo deuna da, hemen ostutzen utzi, dena ondo jasota dakaunian, esan dizuten bezala, geruza bat jarriko jo plastiko batena ez ateatzeko azalikan, eta bitartian jungo geana da, erreportai bat ikustea, bale? Eta zehazki noa jungo gea, trabaku goikoa jatetxea, eta bertan ze prestatu gue, beste zerbait esniakin, guazen ikustea. Kaixo Joseba!
Ongietorriak Trabako Goikoa jatetxera, hemen gaude Maiabian, Rosi eta Oier gara, eta gaur aurkeztuko dizuegu gure etxea. Jatetxea nik nire ikasketa bukatuta gero, pentsatu naban nire amakin lan egitan, nire bikotakin bebai, ordu egon ginen urte batzutan berakin lanean, jubilatzeko ordu heldu zen, eta itxin zen. Momentu horretan nahan pentsatzen jarraitzea, nahi nahan beste gauza batzuk egita, orduan itxi zen, urte batzuk eta gero, pentsako induen ideia ona izango zala barri dugu jarraitzea bere bidie, gu gara 5. belaunaldia. Azkenien jatetxeko sukalde izen da nire sukaldea. Osea, gure etxeko sukaldea zen, beti hori langileekin eta holan, beti ongaz gure etxe izen da. Trabako Goikoa izena dator, ze lehen toki hau deitzen zen Arraizgain. Baina, hemendik hurbil taberna bazauen eltzubin, eta orduan hau zabaldu zanean, orduan traban zauenez, trabakua, horregaitik dator leku honen izena. Hemen gaude Oizeko magalean, eta hemendik nahiko ibilbidea daude, ibilbide politak, eta bat da urjauzi batzuk ikusteko, eta, leku poli bada pasiatzeko eta naturakin kontaktuan egoteko. Guk jarraitzen dugu sukalde tradizionalakin, baina beste toke bat nahi dutzegu edo modotzegu, ez? Kalitatezko lehengaiak landuz, eta gero bai aukera bat beti bai eguneroko menuan eta bai kartan, vegetarianoei eta veganoei aukera bat emon bai beti plater bat ukitzeko edo bi edo gehiago, edo postrak bai aukera hori ukitzeko. Ezagutzen duzue gure historia, orain guazen Rosirekin postre baten errezeta bat egitera. Rosi prestatuko digun postrea da arroz esne aparra eta madariak ardotan. Hemen ditugu osagaiak prest, eta igual lehenengo hasiko gara madariekin, ja prest ditugu, denak bakita, eta hemen ardoa daukagu prest, ja kanelarekin, limoi azalarekin eta azukrearekin. Eta erabiltzen dugun ardoa da Bodegas Launakoak gure etiketarekin urteko ardo bat prestatu zigun. Daukagu eguneko menuan, karten erabilelda, baran bebai. Hemen ditugu prest osagaiak egiteko gure arroz esnea aparra. Orduan, daukagu esnea infusionatuta kanela eta limoia azalarekin. Orduan, joango gara gehitzen beste osagaiak. Azukrea, arroz irina eta esne gaina. Hasiera batean, erabiltzen genuen arroz esnea, horrela eginda da, era tradizional, baina konturetu ginen testura aldetik hobeagoa zala erabiltzea arrozaren irina. Orduan aldatu genduen eta orain bai irtetzen da egun nahi dugun bezala. Guk daukagu eguneroko menua, gero daukagu asteburutan karta, eta daukagu san platerak diez, tradizionalak daukagu adibidez makilla pilpilian, txuleta, taloak ere baditugu, txorizokin, txokolateakin, solomoakin hori bakoitzak, nahi duena aukeratu aldu, talo barruan jateko. Izaten da neguko denbora aldian, hasten da San Martinetik eta aste santura arte. Ardotan egindako madaria prest daukagu, orduan ja hori hartuta, bestea ere prest daukagu, nahasketa, orduan ja dena postrea montatzeko ordua izango da. Gaur aukeratu dugu postre hau, guk egindako postre hau, baina tartak ere baditugu, asenario tarta, red velvet, eta postre berezi bat da gazta tarta. Oso ondoan dagoen baserri batekoa da, onandi baserriko gaztarekin eginda, eta arrakasta asko daukan tarta bat da. Batzuk ez ditugu guk egiten, baina aukeratzen dugun produktua izaten da hori, familia txikien enpresak, eta alizenez gero bertako produktua. Hemen dago gure postera prest, nahi dasunean etorri daztatzera, hemen gaude Trabako Goikoa jatetxean, Maiabian, así que beste bat arte. Eskerrik asko Joseba, agur! Aupa Rosi, eta aupa Oier, eta aupa Aitor, hemen jarraitik ematen eta, gelditu gabe, nausiai. Bezarka da handi bat, egia esan 6 itxura indezuenak eta jarraitu horrela, goxatu arazten denoi. Aitor, aparra erraiten nahi, ondo. Vale, horrein berdiuna da guain, irina botako jo. Irina botako jo,
eta iragatzi ingo dugu. Vale, Xantikan, grumito denak entzeko. Vale. Eta ik, heldu, Hau zein berrit, golpeka bai, o... golpeta hola, dana bota, eta gero arrotu lasai. Vale, Eta oso ik ondo. irina botako jo ja molde horretan, bale? Moldean danien bota eta kanpora atera. Bikain, gero ingo deuna da, dena ondo naztekenian, ingoek esniak innaztu. Ingo zuna da, ondo Hau naztu naztu, lehenengo, ez? bai, dena ondo naztu. Ingoekena dek, erdila edola bota bertara, jau epeldu zaigula, bertara botakoek, eta gero dena ontzita botako dugu, bale? Ingoek zuna da, mingaina bat emango izut, eta esan dakoa, ingoekena dek, pixkat honea bota, erdila, Bai. dena naztu, eta gero dena berriro honea, eta gero dena harrapatu, Vale, bale? oso ondo. Eta gero bi moldia beteko ditugu. Hau geixio naztukoit bota aurretik, oia botatzeko mu... Hoi motatzeko mogondak agia, bai, ezin hobe. Eta nik jungo naizena da, letxe frita egiten, ja, prestatzen jungo gea. Hemen, esne fregitua, jarriko dugu olioa martxan, ekiloreak iningo dugu, olioakin pregitzen badeu, nola zeo oso fina dan, esnia, arrautza, sukre eta orduan, olio botatzen badeu zapaldu iten du zaporek, orduan ekilorean pregituko ditugu, Bueno, eta zeintzuk dia sektorean topatzen ditugu beste arazuak. Bueno, askotan, ez zuk leheno esate genuna, pixka duintasuna, gure gukiten dugun lanan duintasuna, edo, ez, esate zenun, azkenean... Hombre, arazoak badoino gehiago. Dana, izimonta dana garestitzen da, da gure produktuak enduta. Osea, gure, bintzete, gure dauzkunak, bai, arkumea, por ejemplo, oindala ez dakizen bat urte moduan da, eta gaztak, Eta lana guen dia hiliak ez dira, ez da saltzen batu inberdia, osea, gauza asko kerrea jundia, eta gazta presio ez da igotzen. eta beste dana igotzen Eta da. beste dana igotzea. Eta nola iten diozu aurre hori da nahi? Ba, alda moduan. Lana zuiten, ez da? Bai, oan nik uste aurreite joula, ite deun lana, maite deulako, eta hontan disfrutatze deulako, ez? Baina bai pixkate eskatze deuna orokorrean baserritarro da, azkenean, jendea behintzat kontzientziatu daila edo, kontsumo aldetik etare, lehen esate genuna, gazten euneko 10 bakarrik baldin hemen kontsumitzen dugunan gazten euneko 10 bakarrik baldin bertakoa, saiatu beharko genukela, aldala hemen bertako produktua kontsumitzen, eta horrekin lortuko genuke, bai, koizle gehiago ere animatzea gazta egitera, eta gazta edo esnekiak eta egiten ditugunak ere, gure, pixkat zabaltzen gure produktuak. Eta zertan desberdintu bertzeate adibidez, ez dakit, zuen gazta, zer daka gure gaztakuen bertakuak ez dakanak, gero aparte, bertan dindakoa, kilometro zero dala, eta gero ez deula zuntxitzen hainbeste planeta, ez da? Baina aparte, ze esango zenuten dakala gure gaztak, euskal gaztak, zer daka? Bueno, euskal gaztetan behin ikuste variedade handi bada, hola. Baina bintzen norberana, ondokuana, badakizu zela indaben, nonde datorren, zela zaindu dituen animaliak, hori da, azkenia uste dut, gertutasun batek asko ematen dabela produktua. Dudi gabe. Eta gero, justu gure elkartean edo berezitasuna dela esango nuke, ekoiz eraldatzaileak eta produktoreak Euskadikoak, Euskal Autonomia Erkidegokoak, eta guke, batzuk bagaude gure esneakin bakarrik egiten degunak, eta beste batzuk badaude esnea erosten dutenak geho beraiek gaztak edo esnekiak koizteko, ez? Erosten duten esnea Euskal Herrikoa bakarrik dela. Euskal Herrian barrukoa, bai Gipuzkoa, Araba, Bizkaia, Nafarroa, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoan barruan. Ona. Bueno, eta zuek, elkartean barruan, ze babest iten dezue elkarteko kidei? Zer da... Bueno, babesa beti da, arazo, 5 o 6 o 8 arazo dauzkuna danok, horren aurrean, beti elkartean egoteak beste babes bat ematen dau. Ezazu bakarrik, da beti dira, 29 izate. Eta arazoen aurrean beti babestu... Ezago bakarrik, ez da, arazoen baten aurrean, eta seguru askire baixoz ez pasatzen genien, elkartean esate, eta orduan bestean agera bainteatu itezate, arazo eritxe baino lehenu igual, ez da? Bota bertara, irekin txiki bat ez dugu irekin, baina pixka loditzia nahi diat, pixka lodituko jau, gaur oso masa berezi egiten. Hau hemen utzizke ondo? Hortxe utzi, sartu barruan, barillatxua bilibiliko zarrakarra, eta pixkat ikustezunean loditzen nahi dela, moldetan botako deu, eta laberatu ingo deu, bale? Eta ni hemen inberdetena da, betu, hau, ingoitu, letxe frita normalian, hola, lauki ondillak izate dira. Baina gaur ingoitu lauki txikiak, hola, de bocadito esateana. Zer dute zeizure? Earki.
Ez negile mantetzeko igual txikilla, igual osuen golenik. Osu hobeto igual. Dana bat, igual jango dugu. Dana barroa. Katxu hilamar. Bueno, hartuko izkiate hemen, eta horrela jungo nauk, txirriki txarraka pregitzen. Vale, bueno. Eta elkartea, edozein ekoizlek aldu sartu, ozein dia bete berdian baldintzak? Euskadiko erozein ekoizle sartu leke, bai. Edozein esnegile, ezta? Esnegile, bai. Esnegilea izan behartzea, berdin du gaztik ez bazuiten, ezta? Esan dezu esnegilea, o... Bai, esnekigilea, hoi da. Esnekigilea, bai. Edo ekoizlea, edo eraldatzailea. Vale. Eta orduan aldu sartu, no? Euskal Herriko edo zeinek. Euskadiko izan behar du. Eta hemengo esnea erabili behar dana, klaro. Hemengo esnea erabili behar du, bai edo bai. Euskal Autonomia Erkidegoko eraldatzailea izan beharko luke, eta erabiltzen duen esnea Euskal Herri barruko. Ona. Bueno, eta orduan badaude batzuk guandikan sartzeko premilan, zenbat 29 zaudete, eta zenbat ekoizle hongo zeate Euskadi mailan. Asko? Doblia baino gehiago? Bai, Bai. Orduan emendikan... Gu zabali gai, nahi da bentana etortzia, bentaka, gutan ondak. Bikain. Bueno, eta zer da gehiena iten dana, zerritea jun beharko ginean, ez dakit, ez dakit, leno beti esate zuen, baitu, esnekiteuenak, beti bai industriak esnian presioa beha jartzeuela, ez dala presio horgin ezin dala bizi, geo garai baten bai esate zuen, eraldatzean daola trukua, ez da? Osa, trukua bizi kalitate hobeago bat lortu alizateko, ez da? Produktua, jamaierako produktua, etekin haundixiago ateatzta jolako. Bai, ez da? Bai. Baina, bueno, ez dut uste produktu batea jun beharko genukenik bestea galde bat hautzita, azkenan ikuste sekretua daola. Dibertsizitatea aukitzea bai, ez da? Hainbeste, esan dezu, leno, hau ja loditzen edo, xo? Bai, jarri bi moldetan. Perfecto, eta labian sartuko dugu. Leno txoinak esatezuna, azkenan... Eunda bost... Hemen jarri ja, zuzenian bat eta bilak. Bai. Eunda bost esneki ezberdin, amaierako produktu ezberdin iten dira, eta nik uste azkenean baloratu behar deula, produktu bakoitzak bere berezitasuna dakala, eta danak diala goxoak, eta onak. Orduan, bakoitzak bere gustoan arabera, kontsumitu dezala, bertakoa. Bueno, hemen, nijo, tite ingo dia, hori joan nahiko potente dakat, eta vuelta, eta kanpoa zergatikan, barruko egin da daulako, inbiar deuna da geruzatxo batin, eta gero iten deuna da papelen jarri, papelen koipe soberan dakanak endu, baino ez dana, zergatikan, gero azukre pixa eta kanela pixa peatzean edulako, bale? Ingo deuna da bota, vuelta, eta kanpora. Hori ere bai, bete ingo deu, labian sartuko ditugu. Goraino... Bai. Hor, biletan, banatu ondo bitan. Vale, ondo. Eta baniko horrengoan bilare, bai? Usaiare. Arrazekak ez da? Ona. Zemoz ikustezu gola. Ezin hobe. Aldo ala jarriko jau, txiliarrezko papela esan duen bezala. Bakoitza ibana. A ber, ni hemen bi jarritu, baina ni uzet erdiakin nahikoa dakaula. Jarriko jau horrela, xe? Hau gehiago aprotxatuko aldegu, nahikoa. Horre, mingaina jarriko gehiago, baina mingaina guria, ez hori utzi bertan. Hola, xe. Bai, ez dago gehiagik da. Vale, ingo jauna da, bakoitzai jarri, txillarrezko papela. Eta labian sartuko dugu. Ingo deuna da, hasieran txillarrezko papelak ineuki, 10-15 minutu, gio, kenduko jau txillarrezko papela, eta bestein beste eukiko dugu. Eta hemen hauek, behitu, ze bokadito xalauak atea zaizkigun, Ez da lehatza, Lehatza, Mateo, ez dakit, tofu hau, Hola, lauki hauekin. Bueno, hobe, sukre pixa bateko jo kanela. Baina hori baina etena pixka koipiak endu, esan dizutena, baina ez gehiagik gabe. Baina oten bagea hola, eta despistatzen bagea, geho hueltatze geha, eta etzailo gelditzen azukria peuta. Ordu nite dutena da nik, huelta eman, eta guen jikan hola, esetasun hori mantentzen duela, behitu nola dauden, xamurra daude barrutikan, Ordu guain nola daudela, guai botatzea guain azukria pixkat, eta kanela pixkat. Esan dezu oztu ezkeo ez du lapeatzen goia. Bai, lehortzen bada, geho azukria dantzan gelditzea. Orduan, koipe pixadukita, tak, peatuta gelditzea. Eta ingo deuna da, hoiek, labian sartu, itxo ingo deu hau egitea, esan deun bezala, Erdila txillarrezko papelakin, da beste erdila gabe. Vale, hauek listo, eta hemen jarraituko den. Hemen, hau esek pregitzen, eta bitartean bigarrengo reportai bat ikuste jungo gaitu. Ados? Eta bikote, guandikan nola txotx garaian gauden, bukatu baino lehen, akizue, zahardote irajun, ez baseate pasa. Eta gaurkoan gu, altuna zahardote irajungo gea. Guantxe arte, hemen gelditzea hau esek pregitzen.
Kaixo, Joseba, zer moduz, egunon? Bueno, gaurkoan Urnitan gaude, ni Xabier Altuna naiz, eta Altuna sagardotegia ezagutzera etorri zarete. Ongi etorri. Altuna sagardotegia betiko sagardotegi txiki ertain bat izan du geha. Historia asko dakau atzetikan. Lehenengoak izan zian, nire birra eitona eta nire birra mona. 18. mende bukaera aldea, etorri zian, baserri honetan bizitza. Nire birra eitona Eskoria atzakoa zen, eta nire birra mona Olaberrikoa. Nire birra mona etorri zan lanea hemen ingurun auzoan dago baserri batean eskame moduan. Eta nire birra eitona zion trenbideko, bigarren trenbideako lanak egiten Urnieta parian. Eta Urnietan ezagutu zian, eta baserri honetan etorri zian bizitza alokairu moduan hasiratik. Gero hortikan, nire aitona jaio zen, hemen baserri honetan bertan. Eta nire amona akinezko zen, zala bidaneako jatz, eta hemen afinkatu zian. Eta hori lehenengoak izan zian nire aitona eta amona, sagardoan pixkat espezializatzen hasten hortan. Gero nire gurasuak, eta orain ni, erabat sagardoan mundun zentratuta. Baserren izena Galarraga da, Altuna da gure abizena. Eta orain dela, ez dakit, 30 bat urte gutxi gora bera, Altuna izenean komerzialitzen hasi ginen sagardoa, baina lehen Galarraga bezala ezagutzen zen, eta oendik hande bado jende heldua, Galarraga izenakin deitzen duguna. Sagardote inguruan, gure sagasti propioak dazkagu. Gutxi gora bera 3 hektarea inguru, gehien bat 4 baritatik egiten dugu lana. Dia urtebi handi, urtebi txiki moko eta goikoetxe. 4 horiek dazkagu gehien bat, eta gero horietaz gain beste hainbat sagar mota ere bai. Gure sagardo propio ekoizten dugu, baina gero inguruko baserrietan eta herritan ere erosten dugu sagarra, eta hala ere etzegu iristen, eta zerbait beti urtero kanpotikan ere erosi berezeten dugu. Euskal Sagardoan inskripzioa egin genuen lehen urtean, eta aurten izango lehenengo urtea ekoiztuko duguna Euskal Sagardoa, bertako sagarrekin bakarrik egindako sagardoa. Aurtengo sagardoan inguruan, esango nuke, sagar guzta 2 urtetik behin izaten da sagar askorekin, eta aurten tokatzen zen sagar asko izatea, baina, uste baino gutxillo izan du azkenean bero asko intzun urria inguru horretan, eta, bastante galdu intzan di bai. Urteko ekoizpenean, litrotan gutxi gora Altuna sagardotegian 50.000 litro inguru ekoizten dira. Gure helburua pixkanaka aldan eta gehiena bertako sagarrekin lan egitea, eta Euskal Sagardoa bultzatzea, eta Euskal Sagardoa ekoiztea. Aurtengoa esango nuke dela, alkohol graduazio pikin bat bajuxeagoa izan dezake, oso zurrintxoa dira, eta kolore aldetikan behar badat pixka bat argixoak. Txotx bola da Altuna sagardotegian, guk eskema tradizionala jarraitzen dugu, urtarrila bukaera ingurutik hasi, eta maiatzaren lehenengo astera arte izaten da txotx denboraldia. Gero, behin txotx denboraldia bukatzen goazen enean, botilaratu egiten dugu kuperetan gelditu den sagardoa, eta urte guztian komertzializatzen dugu, denda, restaurante, jatetxe, partikular, elkarte gastronomiko, eta hainbat lekutara. Bezero aldetikan, gehien bat Urnieta bertako bezeroak dira, asko, Donosti aldean, hemen oso bezero lokalak dazkagula esango nuke, baina, horretaz gain, baita ere iparraldetikan etortzen dira, desente, Erriox aldetikan ere bai, eta, Nafarroa iparraldetikan ere desente. Altuna sagardotegian guztira 9 kupel dazkagu, 9 bitatikan 7 egurazkoak dira, zehazki Gaztainondo egurazkoak, eta inosia olezko 2 gehiago dazkagu bai. Menuari dagoenez, sagardotegiko menu tradizionala eskintzen dugu. Eta, hasiera batean pikatzeko txorizo egosia ateratzen dugu, gero bakailu tortilla, gero bakailua perejil eta piperakin, eta gero txuleta hemen bertan parrilan erreta txingarretan. Postea bukatzeko, gazta, iraga sagarrarekin, eta itxaurrak, eta teja eta zigarrillo batzuk ere bai. Bete eta honen sagardotegia egun non batean, bereziki larun batak izaten dira, larun bat eguardiak, gutxi gora bera 110 pertsona inguru sartzen dira,
eta txuleta dagoenez, 50 txuleta inguru erre daitezke. Bueno, Joseba, utzi behar zaituztet, porque, txuleta hau fatera goaz, eta, aldi berean lanpetuta gaude, jendiakin. Así que hoi, hemen txegaude Altuna sagardotegian, urnietan, nahi zutenean azaldu. Eskerrik asko, aio! Haupa, Xavier, nahuzi, hemen harrapatuak, letxe frite egiten, ni, esne frigitua. Artista hautaiz, jatorra haundila gainea, nakenian etorri honea, eta jarraitu guri gauzak esplikatzen, gu irrikitan hiri entzuteko. Bueno, gurian jarraituko dugu. Hemen txai naiz, hau ese pregitzen, bale? Eta zue bilo lagundu berdia zue? A ber, hori junbergea askatzen, a ber, zemuz gehatu zaigun, bale? Hemen geho koapillo bat indi jo hemen, tak, ondez askatzeko, ungo geha askatzen, eta ateako zu platerian, a ber, zemuz gehatu zaigun. Eta higa ditornea bai, behituzak, hortzizkau nintxaurroiek, nola geho gainetik botati bertzion pixkat, junaik labanakin mosten, bale? Labanakin mostu goituk, eta geho sartaiti pasako izkia, hola, pixkat kurruskari egoteko, bale? Ze puskatan mozten ez du, o... Inaken bezala, hola, bakoitza, hola, bosatitan edo lain, eta listo, ondo gehatuko. Hau ire huelta mandilet, hau azukrea bota, eta ganela pixa gainetik bai. Bueno, eta elkartian, baldakazue beste helburu ikan, zeo zela da alde utxintxilikan. Bueno, guk azkenean elkartea sortu dugunez eta elkartu ganez eraldatzaile askore, hasierako helburutako baitare bazan, ikastaro batzukin ere gu trebatzea eta azkenean guk ere ikasten seitzea, ez? Eta gero horrez gain ere, ikastaro iez gain eta, izan da una pixkate elkartuta egon, eta Ez, ikastaroak, gaztei buruzko ikastaro... Ze ikastaro mota izango zian? Zuentzako, internuak esate zuena? Bai, guretzako, ogazta desberdinei buruz, ero, horri libre da, bateke kide baten nahi badu ikastaro bat, igual, aipatu itzen dugu eta danak de akordo baldin bade, ikastaro... Aurra teatzea. Izan daiteke trebatzeko gazta motan bat iten, edo bai afinazioa, edo behin ja gazta inda daola ere, afinazioa, ondoren emate zaion bukaerako puntua, eta ontzen nola juten dan, eta holako gauzak ere, azkenean emateuna baino komplikatu dira, eta horre bakoitzak bere sekretu eukitzen du. Hoi bizitza danian bezala, kontuatesak gehiago dako zunean gutxioak igula, eta ze gauza gertatzeian, da hor gazta barruan, ne gertatzea ogila da. Ze gertatu hemen ba? Gertatu indek. Gertatu indek, Natura egin holako gauza asko gertatzen dira. Azkenian, produktua naturala da, beti ez da berdin etortzen, ez da? Egunak beti desberdinak dira, guk beti desberdin gaude, eta hor berdintasuna lortzen, gaur egun hori adibidez, ire etxian egon ituanian nola dakazuen, kamarak, obradore, dana txukuna jarrita, gaurko egunetik leheno mendian itezian, hanborda batian, eosein girokin, hori ere asko aldatu da, eta asko profesionalizatu zeate gaztagileak, ez da? Bai, eta gero sanidadea asko eskatzen dago gaur egunean, orduan sanidad atletik bezin dozu erosin modutan nik. Ez dela, ez dotu dela, klaro. Moldatu egin behar, ez da? Bai, eta gero nik uste hemen ere gure zonan ere, adibidez, Frantzialdea junezkeo eta hor gazta kultura asko zaundigo da, eta horri igual ez da inbesteko exigentzi edo beldurrik izaten ez. Azkenean, produktu gehiago edo ezberdin gehiago dago, eta askatasuna hundigoa uzten da, edo... Bai, hemen estriktuagoak dira, sanidade aldetikan eta... Bai, hemen oso estriktua dintzen. Bai, askotan askatasun faltare sentitzen dugu guk. Eta adibidez gazta, ia gazta, zenba gazta mota daude munduan, infinitu da historia, ez da? Bai. Azkenean gazta... Eta ero gazta mota bakoitzan barruan be, kriston dana desberdina dira, azkenean. Gaur egune hemen hasi zeatere bai gazta urdinak egiten, da olako historik egiten, leheno hemen olako izetan ikusten, ez da? Ikusten zan urdina, izorratu zen, no? Guain nahi eta egiten dugu urdina, hemen, Ez alda, ala. Bai, eta gaina hemen nik orokorren euskalduna eta gazta urdina eta asko gustatzen zaigula. Ez da pulamentua da gain gazta, ez da pizkatola sustantzi jakin, ez da? Bai. Ondo. Bueno, eta, zeo zer daztatuko alde horrekarri zuen gazta horietako tatik anola bokautxik iratiteko. Bai, txomin, geldikan ikustia, eta hartu zalabana eta mostu zak zerbait, emango zio bokautxiki bat eta. Bale, haure berotuta dakau, pixka jetxingo jo duain. Bale, ze gazta da hori?
Hau, nahiko horrela. pasta bigun bat, hori da. Ardian pasta bigun bat. Ardillana. Iretxeko bat da. Ez? Elkarteko kide batena. Elkarteko kide batena. Gero, zein zenena dan, sekretua, ez da? Hori ja... Dena gonak. Hau listo, hau listo. Dena listo dakau, ni platera mila ni bota. Gehiago ez tezu behar, ez, Joseba? Ez, oie, bota itzagonea. Bota itzagonea, eta hor. Ni gozenako eta ni janingo bat, Eman, ikatauta ez baziokona bisa. Eta hona alin bazioke bai. Ona, seguru. A ver. Ze gauza hona dan gazta, Eskerrik asko, gaztagileak, eskerrik asko. Baina, produktu aitagatik guri. Diferentzia hundia somatzen da askotan gaztan, barruan edo azala, beste toke bat bezala ematen dio. Orduan askotan jatezu barrukoa eta gero bukaeran azalekoa, askotan ohitura badago azala kentzekoa edo, baina azkenean produktua guztiz naturala bada. Zue mina eman berdizu horrek, ez da? Gure harretan azala gana. Noiz guzia eta, hone azalak enduko ziota. Itxoatuta da bai, azala hori kendu. Eta nik hori berdina gertatzek arraiakin. Ni arrantzalia izan da ganea, zugutu zenean arrantza da. Xarbo bat prestatzen zu, o bixigu bat, o lehatza, zu azala kentze jozu eta identidadia kentze jozu. Zeratikan, bai koloria, bai koipe kopurua, bai kurruskarritasuna, azkenian, hoi denak azalean dijoaz, gaztan bezala. Eta jendia iteu bakarrik barruko mamila ejan. Espinak ez da txupatu. Me katxiz la mar. Ba, bueno, hau esan da, ingo deuna da, plateraratu. Hemen dakau, pasteltxua, esne eta kanelak inindakua. Haundila berren honekin nahiko ikikoet. Vale, hartuko deuna hau. Eta erdinan jarriko dugu. Horrelaxe. Gero ingoituguna da, hemen dazkaun, aurreatzen bat pixkatonea. Vale, rapitxakak eta hemen txegarriko. Txukuna eta zegu, Txukuna, ez, oso txukuna, eta ondo arrotuta. Hola, jarriko ditugu. Etxefrita, baitu, zu ire bain goizu eta honore, ja gazta mandia zola nahi probatzeko, heldu hau. Eta txomin, heldu joki gire, onire. A ber, ze muskua da hon. Hau zegatea ure azalakin, o... Azalakin! Batzuk ego teituk, letxe frita, gainekoak entzen da, mekatxiz la marre. Earra gau. Earra aldao, Gaineak ego horre mateu gortu iteala, baina geho epeltzen deunian berriro bere xarma hartzik eta barruko xamurra gelditzek. Bai, bueno, eta hemen inbiar deun gauza bakarra da. Azukre pixka bota. Horrelaxe, vale. Gehiekik gabe, Menos ez maz, esate hueva. Horrelaxe. Kanela pixkate bai botako jau, bueltan, etxe frita bakata, oso ondo, vainilla pixkate bai, jakiteko kanelana pastela, eta hauek dia vainillanak, bakoitza bere ikutu. Hauzetako, ba? Eta hori guen gainetikan jarriko zigore bai, pusketatxo bat. Eskerrak esan diaken. Pentsau bat. Eskerrak txomin! Kabuela, amar, burua seka kakauete bat ezela. Venga, laban hartuko dugu hemen, eta hemen jogurrak inindeuna, betu ze gauza xamurra, Hau ite alde zue? Ez? Ez genuen ez auture egiten egin. Ez auture ez, Bat deitzen da, lakne. Bueno, idaztena L-A-B-N-E. Nik ez dakita oskatzen ez nahiz oso onda. Eta beste herrialdetan asko itea. Eta da, gazta fresku bat bakarrikan esan dugun bezala mamitikin berren jogurretik inda. Eta oso krematua gelditzen da. Hola, kanpoti bedute emateu, mozzarella bat izango lehizela, hasieran itxura, baina... Eta hau adibidez, hemen txola, pusketa bat aldigo jarri. Vale? Eta bestian, beste bat. Probatu nahi bazue, probatu, hor dakazue. Bueno, eta ze musik uste zue sektorea, ze esate zue? Nola gazte asko aldao? Hemen bi gazte etorri dira bentsat. Elduak etxian gatu aldia. Asko ez. Raito horrik opino, baina... Ni probo mitu lau. Nik esango nuke gaztea badaola. Eta gusto ala nahi lukena bagu bezala ilusioz eta ere bai. Baina falta dela azkeneko bultza bat edo laguntza bat, behiek ere gurasoen jarraipen eukin zaten edo txikitatik ez duten horri jarraipena emateko. Ze askotan ikuste dute edo ikuste gaituzte gu aigeanak ere nahiko erreta edo pixkaten nekauta gaudela eta horrek ere beti beldurra dutela ematen. Zerotik gaztia oso zaila. Ja, ez bakazu baserri bat, ez bakazu oinarri bat, ia... Ibezela bikote hona rapatu, Bueno, lagunak, mila esker, horregoteatik,
ikusezu esnekin zenba gauza inaldian, eta ez ni ona balin bada, dena ona. Eskerrik asko bikote, etortzeagatik, jarraitu lehen sektorea egurre ematen, eta guri olako lehen gai honak ekartzen. Eta launak, ondo pasa, eta ez pasa, aste santua. Aio, Pelayo, aste artean hemen ongo gea berriro. Aio.